Urria zita ziurrenik jende askorako kezka edo pentsamendua izango dira hainbat gauzat ez direla teknologikoak. Batzuk bai, batzutan aldaketak gertatzen direnean guztiok pentsatzen dugulako zergatik ez nuen hau lehenago egin. Nire kasuen pertsonalki izan da ziurtagiri digital bat behar dudalako zerga bat aurkezteko eta faktura bat aurkezteko, eta nire pentsamendu aste honetan izan da zergatik ez nuen ziurtagiri digital hori lehen eskatu. Horretaz aparte eskatuko dut eta jazta, baina bueno, hori ez dauka arazorik. Horretaz aparte, egia esan da aste hau teknologiaren arloan nahiko normaltxoa izan da, baina gutxika berritxoak izan ditugu. Orduan, aprobetxatuko dugu egoera hau sarean zehar kanon bat egiteko. Ez erligiosoa, baizik eta kanonak kokotxean artean esaten duten bezala. Hau da, izango dugu titulol, baita Europar Batasunaren berri askarrak, teknologia buruz hitz egiteko hainbat modu dauzkagu, eta gaur modu guztiak izango ditugu. Bueno, ez dugu izango elkarrizketa, baina horretaz aparte, beste guztiak berrien atal horretan egongo dira aste honetan sarean zearen. Beraz, gonbidatzen zaituegu gurekin bat egiteko, eta sarean zehar hau entzuteko interesgarria izango delako. Sarean zearen parte hartu nahi duzu? Gure berriak iruzkindu, Ekitaldi bat kontatu? gure hankasartzeak kritikatu, Erantzuna positiboa bada, bidali ezazu email bat, info@sareanzehar.eus. gure WhatsAppa 688-688-00 da. Telegram ere daukagu, 688-688-00 Gure Twitter eta Facebookeko profiletan idatzi dezakezu ere. Eta ez ahaztu gure asteko agenda. Informazio guztia sareanzehar.eus webgunean. Zuen mezuak itxaroten ari ditugu. Bai? Bai. Eta eduki hau entzuteko, sarean zehar entzuteko, behar dugu norbait hitz egitea eta norbait edukiari buruz zerbait esatea, eta horretarako beti bezala el burro delante, hemen nik nago, sarean zehar ditzen naizena, ez, inogo sendino naizela, ja ez dakit sekontxo esaten ari naizen, eta hemen nire aurrean beti bezala dago Borja Arbosa, arratsaldeon. Arratsaldeon, Inigo, zer moduz? Oso zoratuta nabil. Osea, aste hau izan da sekulakoa, uste dut zurea ere izan dela zorabiatzeko modukoa, eta ez dakit, ze esaten dudan, momentu batean edo bestean hasiko naiz 303 zergari buruz hitz egiten, eta benetan eske ja zoratu egin naiz. Beitu, ni asteko kontrakoa eramango zaitut, esan duzu elkarrizketa ez dela egongo, baina zuta biok elkarrizketa egiten dugu. Bai, hombre, bai. Hainbeste! Baina ez dugu beste batzuekin elkarrizketarik egingo. Bueno, baina hori ja... Bueno, egia esan da hemen estudiaren kanpoan orain zuzenean gaizka karbona dago, orduan agian deitu diogu bideojokoi buruzko atal bat improvisatzeko,
jartzeko, baina... Denbora gelditzen bada. Ez dut uste egingo dugun. En fin, teknologiari buruzko berrietara sartuz, duela egun gutxi, gainera, gu azken saioa egin, eta uste dut 2-3 egun geroago, Apple esan zuen ekitaldi berri bat egingo zuela, eta ekitaldi berri hori izan zen kasu honetan ordenagailuetara bideratuta. Orduan, ordenagailu berriak izaten ari aurkeztu dituzte Applekoek. Bai, bere berritasunak aurkeztu ditu MacBook Pro ordenagailu eramangarrien familian 14 eta 16 azbeteko 2 modelo berri ditu. Webkamerako notch diseinua dutenak, hau da mugikorren diseinu hori kopiatzen dutenak, horrelako mini kamera ja, eta beste guztia ja pantalla marko oso fin batekin. Bai. Baita iPhoneko selfie kamera ere, eta konpainiaren berezko 2 chip berriez hornituta datozte M1 Pro eta M1 Max, eramangarri profesionaletarako lehen bertzioak. Beti bezala kritikak egun dira lehenengo atal horrekin, hau da notch hori sartzearekin kritika asko egon dira. Parte batetik ez zelako behar, hau da, portatil baten pantalla nahiko handia da, notch hori ez jartzeko, eta bestetik notch hori espero zen Face ID aurpegia rekonozitzeko sistema jartzeko portatiletan, eta ez dute jarri. Orduan, pizkat arraroa izan da diseinu hori izatea kameraren alboan. Bai, egia esan duzun bezala, ordenagailuetan ez da mugikorren bezala, non iPhone gogoratzen dugu, iPhone 6arekin hasi zein... iPhone X izan zen lehena, iPhone 10arekin, lehenengo momentu bat non ja iaia mugikor guztia pantalla zen, eta esokan iaia markorik eta notch sistema estrenatu zuten. Baina, esan duzun bezala, ordenagailuetan ez dago pantalla txikirik. Orduan ja, diseinu agian uniforme jartzeko edo lehenengo diseinu non inkusi alduzu nola zure pantalla iaia markorik ez daukan, eta, kamera bat izan behar duzunez aurreko partean, zure bideo deiak egiteko, horrelako gauzak jartzen dituzte. Baina, ez dauka funtzionalitate handirik. Eta beste gauza interesgarri bat MacBook Pro berriek aurreko modeloetako ukipen barra baztertu eta goiko aldean tekla fisikoetara itzultzen direla. Konektibitateari dagokionez, bertsio berri hauek 3 Thunderbolt 4 ataka, HDMI osoa eta MagSafe kargailu magnetiko klasikoa dituzte. Beste gauza bat, esan behar da, abandonatu dutela, gogoratzen duzu MacBook hori bakarrik portu bat zeukana USB-C. Gainera. MacBook Pro saian apostu egin zuten MacBook Air bezalako modu baten aldera, hau da, MacBook Air azkenengotan dago USB-C uste bat edo bi gehienez, eta MacBook Proetan jarri zutuzen 4 USB-C, baina guztiak USB-C ziren, Thunderbolt 3 egia da konektore oso flexiblea dela, ez fizikoki baizik eta aukera asko ematen dituela gauza asko konektatzeko, baina arazoa da gauza hoiek adaptadoren bitartez izan behar direla. Orduan, begira, eredu bat daukagu hemen justu kasualitatez, irekiko dudana zuzenean. Claro, kontua zen, adibidez, proiektu de batera konektatu nahi bazinen MacBook horrelako batekin, izan behar zenuen horrelako kable bat daukana alde batetik USB-C eta beste aldetik HDMI. Orduan, horrelako kableak denbora guztian eramatea motxera batean edo horrelako zerbait oso deserosoa da. Baina oso. Orduan, hori konpondu dute eta ez genuen espero, baina Apple behingoz entzun du bere erabiltzaileak eta konpondu dute hori printzipioz HDMI eta MagSafe jartzen. MagSafe azken bertsio hau dela USB-C-ko adaptadore bat,
baino, bueno, bere abantaiak ditu. Egia da, hor zure portatian MagSafe daukazu eta uste dut konektore nahiko erosea dela orokorrean konektatzeko eta batez ere nahiko segurua. Hortaz aparte, ordenagailuetaz aparte, Apple ere aurkeztu ditu beste gauza sekundario batzuk, baina interesgarriak esan daitekenan, adibidez Apple Music Voice, hau da Spotifyrekin kompetentzia izateko beren musikasko sistema eta bere barruan Voice Plan, nahiko kurioso den plan basiko bat, non 5 euroren truke hilero, zuk nahi duzun musika jarri alduzu, baina Sirirekin, hau da, bakarrik Sirirekin, nahi eta ez, eskatu behar diozu Siriri, zure edo zein abesti edo reprodukzio listak jartzea. Nahiko kurioso. Eta Appleen arloan baita ere nahiko kurioso ikusi den gauza bat, 25 euro kostatzen duen garbitzeko trapo bat. Horrela izan da. Hori beti da Appleren gauza. Kontua izan da zertarako aurkeztu dute hori. Garbitzeko zer? Ordenagailuaren pantalla horrelako zerbait? Hori interesgarria da. Ez dakit zertarako beren produktuak izango dira, ez? Beren produktua garbitzeko, beren... Aurkeztu dute baita... Ordenagailuaren pantalla edo iPhonearen pantalla. Suposatzen dut. Aurkeztu dute ere... nola ditzen den? Appleko bosgorailuak? Beats hori... Ez, txikiak. Nola ditzen da? HomePod edo... HomePod mini. Hori, HomePod. Aurkeztu dute hiru kolore berrietan. iMac, azkenengo iMac dituzten hiru kolore aukeratu dituzte, direla horia, laranja eta urdina. Eta, bueno, aurkeztu dute HomePod mini hori hiru kolore hoietan, presio berdinean, eta AirPods batzuk ere aurkeztu dituzte. Badakizu zein den irakurri dudan txiste oberena, gamuza hau 25 euroren truke saltzea ez dela hainbesterako, ez da hain garestia, pentsatzen baduzu Appleren lehenengo produktu retrobateragarria dela. Edo zein Apple gailuarekin erabili alduzu. Oso ondo. En fin. Ez du importa 20 urte daukala zure ordenagailuarekin. Erabili alduzu. Bai. Bateragarria da. En fin. Egia esan da, portatilen aurkezpena aurrera pauso handi bat da. Parte batetik bere chip berriak sartzen dituzterako eta bere chip berriak oso potenteak dira. Chip horiek pinta oso ona daukate eta konparaketak egiten adibidez pasaden belaunaldikoak M1 eta aurreko belaunaldiko Intel chip prozesagailuak ia errendimendu bikoitza daukate edozen gauza egiten, orduan chip oso potenteak dira eta azkenik konektoreak jarri diote bere portatilari, orduan biak batera. Presioi buruz ez dugu hitz egingo, ezta? Ordenagailu profesional bat da, orduan suposatzen da ordenagailua erosten duzula 10 urterako gutxi gora bera. Baina nahi baduzu presioi buruz hitz egin, bai. 2.246 euro modu basuenean. Bai, horrela. Uste dut ondo esan dudala, presioa... 2.246, esaleke, baietz. Baina aldaketa egin duzu edo Appleko webgunetik aldaketa? Ez, Appleko webgunean sartu naiz, eta hor jarri dute... Presio raroa da, ez? 2.249, barkatu, esan du 46, gaizki. 2.250, nahi baduzu, baina zergatik bukatu behar du bederatzean, nahi dutela. Vale, oso ondo. Esaten dena kuarto invita... Kristongo presioa eta ondo dago esan da. Bai, oso garestiak dira, baina hori kontuan hartu behar da, ordenagailu profesionalak direla eta suposatzen da 6-10 urterako erosten direla, orduan. Profesionalak ez direnak ez dira merkeagoak, Oso. Profesionalak direnak ez dira askoz merkeagoak, baino suposatzen da epe gutxirako erosten direla. Egia da ere, hemen daukagun
ze kontxo den, MacBook Air hau ez dela profesionala, bai. Orduan, zazpi Irauten urte du. dauka ja... Zazpi, sei barkatu. Zazpi egingo ditu, bai. Ba, bueno, ez dago gaizki, hori egia da. Ba, bueno, Apple buruz espero dugun urrengoa izango da, ba, ordenagailu profesional berria, Mac Pro berria. Hau da, azken Mac Pro aurkeztu zuten bere azkenengo Intel ordenagailu bezala, orduan hemendik aurrera, suposatzen da M1 arkitektura plataforma hori pizkat berritzen dutenean edo potentzia gehiago are gehiago ematen diotenean, ba ordenagailu profesional bat aurkeztuko dutela edo Mac Pro Mini horrelako zerbait egingo dutela. Ikusiko dugu. Ez daukagu ezer. iPhone berriak aurkeztu ziren. iPhone berriak, bueno, ondo egon dira, baina ez dute arrakasta handirik izan. Uste du ja Apple ja heldu dela momentu batera bere produktua ja ez dutela atentzioa gehiegi esango dut, deitzen. Hau da, bere keynoteak edo WWDC edo nahi duzuna aurkezten dituzte belaunaldi berriak eta, bueno, gauza bat komentatzen dira gehiago txantza hauek, 25 euroko gamuzak, bere ordenagailua berria, ba, bueno, bai, txipa eta hori nahi duzun guztia, hobeagoa da, bai, txarragoa dela ja ez dugu espero. Baina, bueno, behintzat aurkezpen hau nahiko jarraitua izan zen, eta orokorrean jende askok esaten du, ba, bueno, hau bai dela Apple egin behar zuen ordenagailu bat, eta bueno, benetan ona dela kasu honetan. Jakintzuak hori esaten badute, ba, nor naiz ni esateko ezetz. Beste gai batzuei buruz hitz egiten eta gainera polemika izan dituzten gaiak kasu honetan, izan dira Facebooken bueno, izan dituzten polemikak, azkena izan zen, eta uste dut pasaden programan komentatu genuela, Estatu Batuetako Senatuan izan zen langile bat kontatu zuela Facebooken eta batez ere Instagramen informazioa zutela kaltegarriak zirela, batez ere adingabetuentzako, eta aste honetan jakin dugu Facebookeko zuzendaritzan aldaketa planteamendu bat egin dutela irudi hori baztertzeko edo aldatzeko, ez? Bai, momentu zurrumurroa da, hori egia esan behar da, The Verge, jakinarazi duenez, dirudienez Facebookek sare sozialetako enpresa bat, baino zerbait gehiago, bezala, ikusi nahi duelako, aldatu nahi du bere izena. Baina deno dakigu, izan daiteken benetako arrazoia, bere marka benetan toksikoa dela oraintxe bertan. Zuk esan duzun bezala, justu komentatu, ez genuen komentatu berri hori, baina bai, komentatu genuen neraben eta adin gutxi zeukaten jendea ja Facebook ez zutela erabiltzen, bueno, Instagramera pasatzen dira, azkenean Facebook baita ere kontrolatzen duela, baina Instagramen baita ere konduktan toksikoak ikusten direla, bere gorputza pertsonak gaizki ikusten dutenak, zenbait harrera txarrak eta beren autoestima beherakada ematen dituztenak, eta, bueno, beste enpresak WhatsApp edo Oculus, azkenean, agian Oculus ez da gehien ezagutzen duena jendea, baina ezagutzen dutena baita ere, bueno, kontzeptu oso ona ez dute ikusten, eta WhatsApp, bueno, WhatsApp da. Claro, azkenean, Facebookeko Facebook enpresan esan dezakegu lau alde nagusia daude, Oculus, ez dela oso ezaguna, Facebook gaur egun orokorrean jendea ikusten duela nagusientzako sare sozial bezala. Bai. Erabilgarriena, bueno, erabiliena ez, baina jendea irudi oberena daukana
izan leike Instagram. Ido WhatsApp, baina WhatsApp uste dut jende askorako beharra dela. Bai. Osea, ez dela, ez daukatelako guztio dakite finko bat aukera hobeagoak daudela, baina ezin dutuzte erabili pentsatzen dutelako hor jendea ez dagoela gogo. Claro, orduan, azkenean jenderekin konektatuta egoteko, WhatsApp izan behar duzu, bai ala bai. Ze irudi izan dezakezu, beharrezkoa den zerbaiti buruz. Hau da, ze irudi kozuzuk zure nanari buruz. Berdin zaizu, hor dago, nana da, oso ondo. Bueno, ziurrenik gehiengoa ja nabarituko duzu azkenengo hilabetetan eta urteetan Facebook garrantzia eman nahi diola bere markari eta jendea irekitzen duenean WhatsApp, irekitzen duenean Instagram, Facebook by Facebook, made by Facebook edo Facebook marka hortik agertzen dela. Claro. Eta hurrengo pausua zein da? Pizka bat Google Alphabet enpresarekin egin zuen bezala, marka matriz bat ireki eta horren barruan bere marka sekundarioak, filialak edo besterakoak jarri, pizka bat pausu horiek jarri, enpresa nagusi bat ireki edo sarri eta izen batekin Facebook ez dena. Eta bere barruan Facebook konpainia jarri, Instagram, WhatsApp edo Oculus. Hori dira ideiak eta zurrumurruak esan dugun bezala The Verge argitaratu du, eta momentuz Facebook ez du, esaten den gazteleraz, ni confirmo ni desmiento, zurrumurruak eta bla, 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 ikusiko dugu. Ez du ezer ofizialik esan, baina hoia da, diru arloan oso ideia ona dela, hau da, zure enpresaren izena, ez da zure marka nagusia agian orain Instagram izan leikelako, eta Instagram pizkat agian irudi hobeagoa dauka Facebookekin konparatuta, hori ikertzeko kontua izan leike, baina zure batez ere burtsan agertzen bada Facebook eta Facebook marka hori behar akabadoa edo irudi txarra badauka, hori arazo bat izan leike. Orduan, Google bezala, enpresari izenez aldatzen badioz eta deitzen badiozu ez dakizer. Pineapple, edo zin gauza, zure aplikazioetan orain mendik aurrera edo nesbaitik aurrera ikusiko duzu Instagram by Pineapple eta jazta, eta oso ondo. Apple bezala, Pineapple. Egia esan da, uste du guztiok onartu dugula Facebook markari gertatu zaiola beren erabiltzaileen berdina, zahartuta geratu dela. Claro, baina... Eta jendea gainera zahartuta bezala ikusten duela, hau da, Facebook 2008, Claro, eta gainera... Oso ja urrun ikusten dute hori. Gainera, hau duela gutxi gertatu da ere Espainian. Gogoratzen baduzu, segunda mano portala, Shifted enpresa, Infojobseko enpresa, Infojobs eta Fotokasa uste dut dela, Fotokasa enpresa erosi zuenean, pentsatu zuten, segunda mano orokorrean marka bezala irudieneko txarra dauka, jende asko arazoak izan ditu plataforma honetan, eta bar, 1000 anuncios izan da ere, haien portalen portfolioan, aukeratu zuten ez fusio bat egitea, baizik eta segunda mano izena aldatu, eta marketing kanpaina handia egin zuten, esan zuten orain segunda mano, bibo izango dela, eta bla, bla, bla. Urte batzuk pasata, enpresako arduradunek esan dute elkarrizketetan eta bar, hori akats bat izan zela. Hobea izango zela segunda manoren irudia aldatzea, eta agian moderazio gehiago izatea, edo irudia webgunearen irudia hobetzea eta hainbat gauza, izen aldatu baino. Zuk esan duzun bezala hori enpresa guztietan eta arlo askotan gertatzen den gauza bat da, eta batzutan egia da bere reputazioa hobetzeko marka bat berria ateratzen dugu eta publizitatzen dugu, eta hori izan daiteke ideion bat, eta beste batzutan ideia hon esango like zure markaren irudia hobetzea hori posible bada. Baina ejemplo asko daude, eta Facebook egiten badu beste bat izango da. Oso zaila da, baita enpresa baten marka
enpresa baten irudia aldatzea. Uste dut bankia batere lortu zuela momentotar arte uste dut CaixaBankekin baina asko kostata, Bai, baina lortu zuten. Hau da, bankia azkenengo 10 urteetan bere momentu txarrena pasa zuen arte, nahiko publizitate eta produktu eta eskaintza interesgarriak egin zituen, eta notizia txarra da hori lortu eta gero, CaixaBanken poltsikoan bokatu zuela. Baina estrategia, beraz, gaizki ez dago. Ez, gainera... Punto positiboa Goiri Golzarri jaunari. Bai, gainera, azkenean horrelako neurriak hartu behar dituzunean, hori egia da maila goreneko neurriak direla, banku bati izen bat aldatzea, oso komplikatua izan leike. Ikusi dugu hemen Kutxabank aldatu zuten, Kutxabank baita ere fusio bat izan zen, baina Kutxabank hasi zenean, eta orain arte uste dut 9-10 urte pasa direla, jende asko bere bankuari eta bere sukursaleri ja ez daukana BBKari buruz eserrez, bai, Baske Pensionesen inurria eta jazta. Jende asko BBK deitzen dio oraindik Bizkaian. Bai. Eta Gipuzkoan Kutxa. Uste dut Araban ez diotela esaten. Vital. Bai, jendeak esaten dio... Bai. Jarretzen du Vital markarekin. Uste dut, gutxienez betiko sukursalekin, hau da Gasteizen erdian dagoen sukursala independentzia kalean, uste dut oraindik deitzen diotela la sukursal de la Vital. Claro. Orduan, aldaketa horiek egitea asko kostatzen da, baina askoz gehiago kostatzen da ere, Gainera marka horiek oraindik existitzen dira fundazioak bezala, Vital fundazioa, BK fundazioa, existitzen dira, mantentzen dira, orduan ez dira guzti zuntzitu. Jende guztia esaten duenean marka hori kutsatuta dagoela bankiaren kasuan, apostu egitea esanez, hau saiatuko gara aurrera eramaten eta marka honen irudia aldatzen, oso neurria ausarta da eta ondo atera zitzaien, dirua erdian jarri zen momentura arte. Baina ikusiko dugu Facebook enpresa bezala aldaketa hori egiten badu, edo ez. Zer gertatzen den? Jakingo dugu. Eta orain gure superheroiaren momentua tokatzen zaigu. Uste dut denboraldiaren lehenengo momentua, lehenengo agerraldia izango dela, ezta? Ez manago oker, nahi? Astea kilikolo doanean eta fedea guztiarengan galdu dugunean, bera agertzen da berri mamitsuak emateko. Hori da. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Eta Europar Batasunaren berrian aste honetan mantenimenduko berria daukagu, benetan ez dutelako horrela gauza handi berririk egin, baina bai esan dute azken urtetan egin duten ziurrenik teknologiaren arloan berririk garrantzitsuena, jarraian jarraituko da mantentzen urrengo 10 urteetan. Eta uste dut hemen pertsona askok benefizioak atera ditugunak. Nor gogoratzen du ja rumina zure telefono konpainiak extra hori kobratu behar zituztena zure atzerriko herrialdetan bidai bat egiten zenuenean zure mugikorra erabili behar zenun bakoitzean deiak egiteko edota internetetik nabigatzeko. Europako Parlamentuak doako rumina beste 10 urtez luzatzea adostu du.
Gogoratzen badugu 2017tik sakelako telefonoen erabiltzaileak ez dute gainkosturik ordaindu behar Europar Batasunean deitzeagatik, ezta SMS-ak bidaltzeagatik, naiz eta nik ez du gogoratzen zein esan den SMS bat bidali nuen azken momentua. Ezta ere internetera konektatzeagatik. Araudi hori 2022ko ekainaren 30ean iraungiko da eta luzatzea erabaki du orain Europako ganberak. Orain Europar Batasuneko estatu kide diren 27 gobernuekin negoziatzea izango da urrengurratzan eta negoziazio hietan adibidez Izaskun Bilbao Eusko Alderdi Jeltzalearen eurodiputatuak ordezkatu du Renew Europa talde parlamentarioa. Horren esanean, akordioak indarrean dagoen araua hobetzen du besteak beste, etxeko operadorentzat merkeagoa izango delako beste estatu batzuetako saretarako sarbidea izatea eta horrekin bezeroei zerbitzuak eskainiko eta diskriminazioa saihesteko. Egia da, batez ere erabiltzailentzako oso erosoa da, adibidez, ni udan egin nuen bezala, Lisboara joatea, Portugalera joatea, eta ez kezkatzea roamingari buruz, baita mugetan bizi diren pertsonentzat. Espainian ez da inbeste gertatzen, agian Galizian, Portugalekin pizkat gehiago, baina erdialdeko Europan maiz gertatzen da pertsona bat bizitzea herrialde batean eta adibidez lan egitea bestean. Azkenean hor Alemania, Frantzia, Luxemburgo eta bar oso gertu daudelako. Orduan, claro, hori kontuan hartuta, hau, uste dut, objetiboki ona da guztioentzat. Operagailuentzat, herrialdeentzat, orokorrean, eta biztanleentzat argi dago. Guztiok ados egongo gara, gutxienez teknologia arloan dekada honen mugimendu onuragarriena izan dela Europar Batasunak egindakoa. Eta pentsatzen badugu pizka bat zer on ekarri duen Europar Batasuna gure bizitzetara azken dekadan, uste dut top 3an egongo zela baita ere. Hau da, goratzen badugu datuen babesarako erreglamendua atera zen momentuan, baita ere, baina hori ez dugu hainbeste ikusten, baina eske gauza hau oso ohikoa da, eguneko gauza da jende askotarako. Esan dako, agian gure itzatet, agian Gipuzkoarrentzat gehiago, jende asko dagoelako Irunetik Endaiara eta Irunetik Endaiara doan eta bar, haientzako Zutabigo jungara Endaiara edo baina kontxo, edo Zigurrera jungilen baitare Zutabiok bizigara azkenean Bilbon eta Gasteiz artean, ez gaude inur baina eredu bezala Txarle Encinas, Gipuzkoan bizi gure kide bat, bere gunean podcastak egin zituenak, Donostin bizi dena, noiz behinka frantzera doa erosketak egitera edo alako zerbait. Orduan, egia da orokorrean erosotasun kontua dela, baina uste dut ere operagailuaren irudiaren kontua dela ere, eskenean ordainketa horiek eta koste horiek inork ez zuela ez zuelako ulertzen. Orduan, 10 urte gehiago izango badugu roaminga doainik, eta egunen batean edo bestean suposatzen dut hau permanente bihurtuko dela eta Europar Batasunak esango dela, begira, zertarako komplikatuko gara gehiago, hau ja betirako egiten dugu eta jazta. Espero dugu hori gertatzea eta ez pentsatzea berriro ere sartzea. Atzera pauso importante bat izango zen. Bai. Lehen Borja komentatu duzu datuen babesarako legeak eta reglamenduak ere Europar Batasunetik etorri direla eta etorri eta geratu dira azken finean
esango dut, Erresuma Batuan ere, Europar Batasunetik kanpo egon arren, Europako reglamentua indarrean jarraitzen du. Bueno, ez da indarrean jarraitzen, baina bere noski lege propioak dauzkate, eta indarrean zegoenean egin behar zuten, Espainia egin behar zuen bezala, bere datuen babesarako araudi bat. Araudi horrek, kurioso dela, epaile batek, aldeko epaia eman duela, eta erabaki du Erresuma Batuko datuak babesteko legea erabiltzen, isun nahiko izugarri bat jarri diote pertsona bat, 100.000 libra, hau da, gutxi gora bera, 118.000 euro inguru, ordaindu beharko ditu, bere zaintza kamera egiten ari zenaren berri ez emateagatik. Hau da, pentsa ezazu zure etxean jartzen duzun zaintza kamera bat, baina grabatzen duena 24 ordutan. Hau da, ez bakarrik jendea deitzen duenean, baizik eta kamera inteligenteak gaur egun egiten duten bezala, grabazioa egiten du 24 ordutan. Hori... Batez ere zuzenean ikusi nahi baduzu bideoa, hor zerbitzarietan egon behar da, zuzenezko bideoa eskura izateko. Hori, auzokide batek salatu zuen, esan zuen, hau ez du... Hau ez dut uste pribautasun legeekin bat datorrela. Egia da, eta egia zen, eta epaile batek arrazoia eman dio. Orduan, kontuz, ibili, zeren esan dugun bezala, hau da Erresuma Batua, eta Erresuma Batua bere lege propioak dauzka, baina datuak babesteko legeak ez dira hain desberdinak, zeren eta komentatu genuen bezala, 2016 urtean, Europako, eta momentu horretan, Erresuma Batuan bai zegoen Europar Batasuna, Europar Batasuna esan du, hemen unifikazio bat egin behar dugu, eta hortik atera zen Europako reglamendua. Claro, esan nahi nuen azkenean zen, aldaketarik egonez denez, Erresuma Batuan geratu dela Europaren reglamentuaren transposizio hori. Orduan, azkenean, gure legeak, gure pribautasun legeak eta Erresuma Batukoak ez dira hain ezberdinak. Ez. Hori... Zein pertsona gaur egun jarri dezake kamera hori bere etxearen atean, eta kamera horrek egiten duenari kontuz ibili. Horrelako kamarak bere funtzionamendu ohikoa da, esan duzun bezala, zerbitzari batekin konektatzea, zure etxean daukasun agian aparatu inteligente batekin, agibidez Google edo Amazonen pantalla dauzkatenak, esaten diozu momentu batean, Alejandra, ikusi nahi dut etxeko sarbidea, eta jartzen du hor, baina zergatik egin aldu? Momentu guztietan grabazioa egiten ari delako. Grabazioa. Kamera irekia daukalako, gutxienez, hori esan da. Kamera ikusten, kakotxen artean, dabil. Ez du ezer egiten irudi horrekin, baina egia da, zure eskura dagoela zerbitzari batean, orduan ja hori izan leike... Desberdintasun nagusia bideoportero tradizional batekin. Hori da. Bideoportero batek baita ere ematen dizu irudia. Bideoseinale bat, baina zu eskatzen diozunean edo erabiltzaileak eskatzen duenean. Horregatik bideoporteroak ez dute... Eta ez da zerbitzari batetik pasatzen, hau da, bakarrik kable zure etxera. Claro, horregatik, eta bideoportera internetera konektatuta egon ere, horrela funtzionatzen badu, ez luke pribautasunari buruzko abizu bat izan behar. Azkenean, bi aldeetatik bat aktibatzen duelako eta interes legitimoa dagoelako. Gogoratu, segurtasun kamera bat ikusten dituzuen edozein lekuan karteltxo bat egon behar dela eta datuaren babesarako legearen nor dela arduraduna hor esaten eta nola eman aldituzu zuen eskubideak zerrendatzen dituzten lekuetan. Eta kolokan genuen beste kontu bat ere, da Movistarren zuntza partekatzeko neurrei buruzkoa. Azkenean, bueltaka egon direlako parte batetik MLBN dela... Merkatu eta Lehiaren Batzorde Nazionala. Hori da. Eta beste batetik, Movistar berak, esanez, ze guneetan ja badago kompetentzia nahiko bere zuntza partekatzeko beharra edo
obligazio. Bai. Obligazioa ez izateko. Leku horiek deitzen dituztenak udalerri lehiakorrak. Hau da, non lehia nahiko dago eta horren ondorioz Movistar ez dauka horrelako bete beharrak. Eta azkenik behin betiko zerrenda argitaratu dute zenek zeintzuk diren. Lehenengo zerrenda 2016ko otsailean onartu zen eta 76 udalerri bakarrik biltzen zituen, Espainiako biztanleriaren ehuneko 35 gutxi gora bera, eta azken 5 urteetan noski zuntzako sarea hobetu da, egoera aldatu da, eta biztanleen ehuneko 84 gutxi gora bera baino gehiago zuntz optikoaren estaldura dute dagoeneko, eta noski horietako askok bi operadore edo gehiagoren gandik jasotzen dute estaldura hori. Horregatik, Movistarrek urtean zeramatzan udalerri lehiakorraren zerrenda berrikusteko eskatzen zegoen, eta ja merkatu eta lehiaren batzorde nazionalak lista hori berriro eta ere berrikusi du, eta argitaratu du behin betiko zerrenda. Zerrenda oso luzea da, ia 700 herri eta hiri dira. Haien artean, adibidez, Euskadin sartu dira Bilbo, Gasteiz, Donosti eta Irun, udalerriak eta hiri horrela handienak, horre ikusi eta uste dut eskerraldea ia guztia sartu dela, Mungia uste dut ere sartu dela, Gipuzkoan ere hainbat Tolosaldea ere sartu da, eta Nafarroan Pamplona eta Tutera hor biak sartu dira, baina zerrenda oso luzea da. Katalunian hainbat herri eta hiri sartu dira ere, eta hegoaldean ere nahiko herri eta hiri sartu dituzte. Zuriena, gure hemen ikusten nahi dugun mapan, uste du jarri aldudala bideoan. Bai. Hemen agertzen den mapa honetan zuriena da Castilla Leoi. Hor oso zuri agertzen delako, agian ez daudelako biztanle gehiegi eta dentsitate nahiko. Eta interes gehiegi hau egiteko, orduan, hori arazo bat da azkenean lehiaren kontuetarako. Horretaz aparte ere, hau aldatuta O2 enpresa telefonikakoa izango ditu aukera gehiago gune hauetan presio hobeagoa emateko, ez daudeako ja regulatuta, eta hori aldaketak sortzen ditu bere eskaintza komertzialean. Interesgarria kontu hau, edapenaren ondorio izan da, interesgarria. Eta ja oso askar, ez dakit askarregi joango garen edo, baina berri askarrek eta titulol daukagu hor, baina komentatu nahi dut, eske bestela txisa gainean egiko dut, benetan. Irakurri dudan momentuan esan dut, ze txorrada, eta ze txorrada hau ez da inbeste txorrada. Komentatuko dugu. Jakingo duzue alde batetik zergatik esaten dudan txorrada bat dela, baina kontua da plataforma eta sare sozialetan alta ematerakoan identifikatzera behartu nahi dituen lege proposamena sartu dela kongresuan. Ez, konkretuki ez kongresuan baita. Barkatu, senatuan. Alderdi popularrak senatuan duen taldeak lege proposamen bat aurkeztu du plataformak eta sare sozialak alta ematen duten erabiltzaile guztiak identifikatzera behartzeko. Hori aldatu nahi duen legea da Ley de Servicios de la Sociedad de Información gaztelaniaz ezagutzen dena, informazioa, gizarteko zerbitzua eta merkataritza elektronikoari buruzko 34/2002 legea. Lege hori... A ber, azkenean hau esango dizut, uste dute... Araindik ez du kontatu eta ja txorrada bat esaten ari dela. Bai, aldaketa da zerbitzuaren hartzeleak datuak jaso behar ditu
profil bakoitza identifikatzeko Bai, nortasuna agiri nazionala, pasaportea edo nortasuna egiaztatzen duen beste edozein agiri ofizialen bidez. Vale. Datu hori gorde eta bakarrik datu hori izan da zure akontua ordun erabili ahalko duzu. Vale. Kontua da. Parte ona, noski anonimatoa hor bukatzerakoan uste dut harrera toksiko eta gorrotoko mezu asko, ja uste dut jendea pizka bat atzera emongo da profil faltsuak, botak, baita ere trolak, askoz gutxiago ikusiko dugu. A ber, hori da parte ona nire ustez. Alde batetik, bot akontuak sortzea, teknikoki posible izaten jarraituko du, beste herrialde baten VPN bat kontratatzen duzulako, eta hori izango duzu, barra libre, edozein erabiltzaile sortzeko. Hortaz aparte, hau balio du gorroto diskurtsoak kentzeko, uste dute zeitz, benet egia esan da. Azkenean, bai, zure identifikazioa gongo delako sare sozialetan, baino egia da ere, gorroto diskurtso hori askotan ez dela sartzen konkretuki delituaren figura batean. Orduan, ni zuri gilipollas esaten badizut, hori egia da intzulto bat dela, baina askotan ez da salatzen, orduan ez da epaitegi bat pasatzen. Baina, salatu edo salatu beste gauza bat da. Nik kalean zerbait deitzen badizut, agian zure arazoa izango da ez frogatzea. Zeren, ni gauza bat hori esan dut, ez du inorintzun, eta nola jungo zara epaitegitara, lehenik eta behin hori salatzera, ja pentsatzen duzu, gilipollas, hor utziko dugu. Eta, bigarrenengo, ez duzu izango frogarik, zeren ez duzu edo zer gorde. Twitterren guztia gordeta dago, zerbitzariak daude, eta jendea idazten duenean, hori erregistro bat geratzen da. Beren arazoa da, edozein salaketa jartzen duzunean, hori ezin dela frogatu pertsona horren atzean, edo profil horren atzean, nor dagoena. Baina, agian eredua ez da onena. Ni zuri gilipollas esaten badizut, azkenean hori txuto bat delako objetiboki. Baina, ni esaten badut, etortzen dela, kanpoko jendea, gure dirua kentzera, eta hori alderdi politiko bat dago, esaten duena, hori momentuz inork ez du esan gorroto diskurtsoa dela. Badakigu limiteak difusoak direla. Badakigu. Limite horrekin jokatzeko aukera egongo da beti. Eta beste parte batetik ere, esango dizut, gaur egungo legealdiarekin eske ez daukagu denbora. Bueno. Ez da bai da nahiko interesgarria hor... Gaur egungo legealdiarekin identifikatzen da jendea, eta benetan delituak gertatzen direnean, ez dira kasuak geratzen jendea identifikatu gabe, horrela, kasu asko, esan nahi dizut. Gaur egun ez da arazo bat. Sare sozialak ematen ditu, bueno, nik beste irudi bat daukat. TikTok ez, baina beste guztiak orokorrean ematen dituztelako bideak pertsona hori identifikatzeko, eta operagailuek ere bideak ematen dituzte pertsonak identifikatzeko. TikTok aparte, ja, bere munduan bizi direlako. Orduan, hau benetan arazo bat da, uste dut ez. Egia da, proposamena... Zibererasoa, akosoa... Baina horrelako mezuak jendea pertsona baten kontra justu juntea, baina zuk gorroto mezuak botatzen badituzu orokorki, hau da inmigranten kontra, edo ez dakize pertsone konkretu etnia edo raza, edo ez dakize generoko kontra, gorroto bai, baina generikoki, baina pertsona baten kontra justu juten bazara bat, bi pertsona, 3, 5, 10, 20, 30, 500, akoso eta ja... Baina kontua da, kaso askotan, zibereraso hori, parte batetik, pertsona horrek ezagutzen duen jendea egiten duelako, duela bere fizikoki ere egiten dutelako, adibidez, adingabeekin eskoletan eta bar, eta gero,
beste kasu bat, famatuen kontra joaten direnean, eta famatu batek salatzen duenean, akontu bat konkretuki, bideak daude, eta askotan lortu da pertsona hori identifikatzea, eta neurriak hartzea. Orduan, hau benetan beharrezkoa da? Ba, beitu, ni ez dut gehiago esango zer esan dugun bezala, ez dugu denbora gehiagi, eta eztabaida hau denbora asko emango luke, baina nik esango nuke, agian neurriari buruz, eztabaida gehiago dago arazoari buruz baino. Hau da, hau saiestea ideia ona bat da? Bai. Neurri honekin, agian ez, baina intentzioa gutxienez hor dago, eta ni ustez arazo hori sozialki existitzen da. Ni uste dut, benetan hau dela kasu honetan eta gauden momentuan alderdi popularra jasatzen duelako talde bezala eta pertsona konkretuke ere jasatzen dituztelako horrelako mezuak, baino azkenean niretzat hau txorrada bat da beste gauza bat dela eta alderdi popularra demostratu delako bot asko erabiltzen dituelako momentu konkretu batzutan, kanpaino konkretu batzutan, eta azkenean haiek ere interesa daukatenean, interes politikoa daukatenean, mezu batzuk iraintzen animatzen dituztela horrela esan da pertsona batzuen kontra. Orduan, hau, beste alderdi batetik badator, agian esango nuke, bueno, vale, tal, baina... Baina mesularia hiltzea hemen ez du ezer ematen. Orduan... Garrantziago gehiago daukana da gauzak hobetzea, eta ez nork kartzen du proposamena. Egia da gure analizia oso partziala izan daitekela, zu gainera alde batean zaudela dela epaitegien kontuetan, nire partetik ere ni ez naiz oso neutrala, hori demostratu dut azken urteetan, orduan, eztabaida asko sakonagoa izan leike, baina bueno. En fin, kontu guzti hauek komentatuta saiatuko gara berri askarrak oso askarrak egitea eta titulol ere sartzea. Berri askarrak, sarean zehar. Eta berrezkarretan hasten gara Teslaren energia tarifa berriekin. Zer da hau? Bai, Teslaren ideia berria Energy Plan deitzen da, eta Teslaren asmo handiko plana da bere argi tarifa propioa eskaintzeko. Teslaren ideia etxeak Powerwall eta eguzki panelekin lotzea da, energia sare virtual erraldoi bat sortzeko. Bestela esan da, energia garbia eta kostu txikikoa sortzen dute sare nazional bat, sare horretara konektatutako etxeen artean banatua. Tesla arduratzen da etxearen bideragarritasuna ebaluatzeaz eta sarean parte hartzeko baliozkoa den zehazteaz. Beraz, ez dago bermatuta edo zein pertsonak plan horretan parte hartu ahal izatea. Azkenean guzti hau nagusia espazioa emateko. Tinta kartutxoi buruz oso askaritzengo dugu, badirudi hor Canoneko impresoretan geratzen delako zerbait. Bai, imprimagailu bat eskanerra erabiltzeko dakigunez ez da tintarik behar, baina Canonetik bi elementu horiek bai lotzen dituzte. Egun erabiltzaileek paitegia eraman dute Canon imprimagailu marka bat estatu batuetan iruzurrezko publizitateagatik eta legez kontrako aberasteagatik. Argudiatu dute MG6320 Pixman eta beste eredu batzuetan eskaneatze funtzioa desaktibatzen dela imprimagailua tintarik gabe geratzen denean. Naiz eta funtzio horretarako guztiz beharrezkoa ez izan. Gainera, jende asko erosi zuten imprimagailu hori eskaner moduz erabiltzeko eta hori ikusterakoan kristongoa. Badakizue hor harakatu behar dela fondoan dagoena impresora jakiteko benetan tinta daukala.
Netflix bere prezioak pizkatxo bat igo ditu. Bai, eta egoerak ez du eraginik zerbitzuaren ezaugarrietan. Ezaugarri horik berdin jarraitzen dute emisioaren kalitateari dagokionez, edo aldi berean edukoak ikus ditzaketen pantailaren kopuruari dagokionez. Pantailek bat dira oraindik oinarrizkorako, 2 estandarretako eta 4 premioretako. Prezio politika berri hau hemendik aurrera jarriko da indarrean arpidedun berrientzat. Bitartean egungo erabiltzaile jakinarazpen bat jasoko dute, bai posta elektronikos, bai Netflix aplikazioaren bidez, tarifa igo aurreko 30 egunetan fakturazio zikloaren arabera. Bueno, badakizuek Almarraren jokoa ikusteko, gero eta garestiago jartzen ari dela Netflix. Azkar ere, Espainiako gizarte segurantzak aplikazio bat atera du kudeaketak egin ahal izateko ze desastre maila izan daiteken, hau ez dakigu. Inklusio, gizarte segurantza eta migrazio ministerioak bai aplikazio mugikor bat sortu du langile autonomoen izapide burokratiko gehienak zentralizatzeko, besteak beste 2023an martxan jarriko den zatikako kuota berria El Periódico de Cataluña egunkariak aurreratu duenez. Aplikazioak beraz hainbat tresna ditu, norberaren konturako langileek beren kudeak eta guztiak online egin ahal izateko, nabarmena zalantzari gabe profesionalak hilero ordainduko duen kuota denbora errealean kalkulatzeko aukera eskainiko duena da. Hau da, gogoratu behar da, gobernuak autonomoen kotizazio sistema aldatzea proposatu zuela 2021ko maiatzen eta horren arabera 13 tributazio tarte sortzen zirela, diru sarren arabera, hilean, 90 eurotik 1.220 eurora bitarte. Behin betiko aldaketa negoziatzen jarraitzen da. Azkenik, ideia on bat beste ideia benarekin dator. Hau da, kotizazioa jakiteko sei kontxu izango den 13 horien artean, aplikazio bat daukagu, esaten duena, zehatz mehatz. Bueno, printzipioz... Tiket bai eta hori ja... Eta azkeniko azkar ere, Microsoft izten du LinkedIn Txinan. Bai, Microsoftek iragarri du LinkedIn itxi egingo duela Txina. Profesionalentzako sare sozial hau funtzionatzeari utziko dio Asiako erraldoian. Desafiozko ingurune operatibo bati aurre egin behar diola argudiatu ondoen. Bueno, azkenean movida da, Txinako gobernua badakizuena ikutzen ari duela Microsofti eta esan dute, bueno, ya, txiko, eske ezin du gehiago, eta itxiko dute LinkedIn, bertan bera, pikutara. Agur eta eskerrik asko. Titulol. Borja, erronka bat daukatzu titulol minutu batean. Minutu batean, zenbat aldiz gertatu zaizu kaletik jutea eta pertsona batek bosgora gailu batekin musika nahiko soinu... Ez daukagu denbora horretarako. Atera dute gailu bat, zure beste baten bosgora gailuik desaktibatzeko distantzian. Hau da, mando a distantzia bat bezala funtzionatzen du, eta hori erosterako edozein bosgoragailu itzali alduzu edo bere volumena jeitzi edo nor bere kalean musika jarri alduenean kentzeko. Kausa kurioso bat da, zeren hasi dira egiten kalean baila eta dantza egiten ditutzen pertsona adinezkoekin. Bueno. Txinan hori gertatzen delako. Bueno. Abuelas bailarinas. Oso ondo. Momentu honetan, zuzenean, ordenagailua pikutara joan da, orduan, saiatuko naiz konpontzen programa hau. Agian pertsona bak etorri da mando horrekin eta... Hostia, eske gainera, momentu zuzenean, momentu zuzenean. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera.
Barkatu sintonia, baina denbora geratu gara. Orduan, Borja Arbos, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Berri hauek oso interesgarriak dira, baina ez daukagu denbora gehiagorik. Bi asteetan gehiago? Urrengoan, bai, izango da, gehiago. Eskerrik asko eta entzule guztioi, urrengo saior arte. Eskerrik asko baita ere Mikel Carmonari ekoizpen eta teknikari lanetan egon dela, eta baita ere irratietan dauden teknikari eta ekoizpen taldei. Badakizu egu ere webgunea sareanzehar.eus eta gure maiztasuna 15 egunetan behin, beraz bi aste barru teknologia gehiago hemen Sarean Zehar. Agur!